Nahiko naiz, aingurak idea, aurten da aingura bigarren urtea kofradia bat daukagula, eta aurrek urtean ikusitea, ba, ikusti genuen aurten txosten bat egitea, era batean zen izan barko zen piraten ibilbidea, ba, azkenean ba, energia nondik lortzen dugun, edo ze likagai mota lortzen ditugun, edo ze edabe mota, nondik etortzen diren horiek, gaztera egiten da horiekin, ba, hori jorraten zuen gida moduko bat ebatzi dugu eta aurkeztu genuen piratei. Era batean, baina hasi gara gutxinaka, ba, pausoak ematen horren inguruan. Adibidez, bertako produktua daude, alden inean ere ekologikoak eta eraldaketa zuzenerako bidean dauden ba, kooperatibei laguntzen. Aurten, lastan adibidez, dabe kontenedoreak zaborra jasotzeko. Guardetxean ere jarri dira hautsontziak orgotatzeko. Aurreko urtean, zer Arrasaten dagoen garagardo enpresa bati erosi genion garagardoa. Enpresa honek garagardo ekologiko eta lokal egiten du. Aurten, bikoiztu egin dugu erositako kantitatea, eta txotna bakoitzean, bai flamenkan, lastan da trinian, kainero bat jarri dugu. Bestalde, jasangarritasunaren bidean, ba, gaur egun urboteiak eskaintzen ditugun arren, jendeari iturriko ura eskaintzeko aukera ere bultzatzearen ba, aukera hori eman dugu. Duela urte batu, barra lan taldeak baso berrera behigarriak erabaki zuen, 60.000 erabiltzetik aurten 30.000 erostera iritsi gara. Aurtengo bazkarien inda postu fuerte bat aldatu da menu guztia eta egindana da dena izango dira bertako produktuak. Osea, azkenen bertako ekonomia lokala bultzatzea garrantzitsua da eta 800 pertsonentzako bazkari bat bada azkenen aldaketako leku bat. Eta gaina ekoitzi dianak asko ere ekologikoa dira, osea da ere ekoizpen mota bat ingurumenarekin da respetagarria dana, ez. Platerak, kubiertoak maitresnak ere eta edalontziak ere dena berrera balgarriak dira eta ura ere adibidez ura iturrikoa ingo dugu. Eta hondakinak ere, hondakinak bueno, azkenen ez dugu sortuko horren beste, ba, plastikozko gauzak adibidez ez daude, gehiena organikoa izango da. Lurlanek ematen du bertako baserritarrekin nolako zerbitzu, catering zerbitzu bat, eskerrak eman Lurlani eta bertan dauden baserritarrei bai. Bizi festa guretzako jai oso importante bada, non hiri osoan zehar goaz eta bertan gaztetxe, ba, errebindikatzen dugu bai gune horiek eta baita ere beste motatako ba, ozioa edo kultura. Antigotarrak kontsumo taldetik, bueno, ba, tomate dastaketa bat egitea edo pentsatu dugu. Tomate dastaketa azken finean, bueno, ba, Karabeleko Hernanin dagoen nekazaritza etxalde bada, esperimentazioan eta innovazioan zentratzen direnak eta beraiekin elkarlanean, bueno, ba, hainbat tomate varietate eskainiko ditugu gaurkoan, ba, bueno, ba, jendeak bastatu eta benetan ba, baratzak ematen duen aberastasunaz jabetu dadin. Thank you.
batean libertaria daukagu eta libertariaren bost eragile gonbiatu ditugu eta bakoitzak bost hamar minutuena azalduko du bere ideia eta eraldaketarako zer egiten duen eta ze pauso egin dezaken pertsona batek eraldaketa horren bidean.